Zer daukaba ipuinak horrela harrapatzeko? Niretzako badauka parte magiko bat. Badauka gelditze bat. Denbora desberdina da ipuinen munduan. Bada, gure zentrifugadora alde batera utzi, eta orain eta hemen nago. Gainontzeko guztiak ez du inporta. Ordu bete bada, ordu bete honetan, nik kontatzen dudanean kontatzen nago, ipuinean nago. Niretzako hori ipuia kontatzea da bidaiatzea. Ez denbora batera eta ez leku batera. Bazen behin formula magiko hori esaten dugun momentuan, ate bat irekitzen dugu. Eta bagoaz bidaian nunbaitera. Kontalariak proposatzen digun leku batera. Eta niretzako hori magikoa da. Ze gainera, hitzekin bakarrik egiten ezu. Hitzekin eta isintasunarekin. Horrekin sortzen da unibertso bat, sortzen da mundu bat, nun dana dan posible. Eta hori izugarri ederra iruditzen zait. Eta batez ere munduari begiratzen hasten baldin bagara, niri ipuinek esperantza izpi bat piztu daitekela erakusten diate. Eta nik behintzat horregatik kontatzen dut. Imaginatu dezakedalako beste mundu posible bat, imaginatu dezakedalako jendearekin harremantzeko beste modu bat, eta askotan gainera ipuietan hori gertatzen da, ez da? Ahotsik ez daukatenak, ahotsa daukate ipuietan, eta normalian txikiak beti dira garaie, ez da? Orduan niri hori gustatzen zait, pila bat. Eta batez ere hori, beste tempo bat dago ipuinetan, arnasa hartzeko beste modu bat eta erritmo bada. Taldean egiten duguna, gainera, eta niretzako ipuiak kontatzea edo ipuiak entzutea da erritu bat bezala. Da gure esentziara bueltatzea. Da parekoari begietara begiratu eta opari bat egitea. Hemen orain zurekin nago. Eta momentu hau importantea da. Eta bion artean egingo dugu gainera. Zenik kontatu ingo dut, baina zuk entzun egiten duzu. Ipuin kontalariak ez gara ezer, eta ez gara inor, parean ez badago beste inor, ez? Orduan, niretzako hori da pertsona moduan gure esentziara bueltatzea. Ze motatako ipuina gustatzen zaizkizu zuri? Ze zaugarri izan behar dute? Orain ere txikiak, batzuk esan duzu, ez da hori? Bote prontuan esango dizuke danak gustatzen zaizkidala, baina ez, egia da badagoela ipuin mota bat niri gehiago gustatzen zaidana. Badaudelako batzuk, azkenian oso denborari, garaiei lotuta daudenak, eta agian batzuk. Alata ere, esango nizuke, ia historia guztietatik reskatatuko nukela zerbait, hori bai. Baina niri historiak baino gehiago agian kontalariak gustatzen zaizkit. Noski, kontalari bakoitzak estilo desberdin badauka eta lanketa bat egiten du, ezta? Orduan niri kontalari ezberdinen ahotsak, estiloak gustatzen zaizkit. Ni oso eskuzabala naiz horretan, oso kuskuxeroa naiz, orduan nik gutxi behar dut, hola, antena konektatzeko. Baina bai egia da, gero begiratzen hasita, hori, ez? Txikiak protagonistak diren historiak asko gustatzen zaizkit, emakume protagonistak asko gustatzen zaizkit, egunerokoan nahikoa gizon protagonista baditugulako gure inguruan, ez? Orduan, emakumentzako interesgarriak diren gaiak eta historiak niri bereziki gustatzen zaizkit, ez da? Eta nolabait pake pixka bat ematen dutenak, ez? Askotan galdetzen diate, zure ipuiak beti bukatzen dira, edo zergatik bukatzen dira beti ipuiak ondo? Niretzako ipuiak beti ez dira ondo bukatzen, edo ez daukate zertan happy end bat eduki behar, ez? Baina niretzako bai izan behar dira eraikitzaileak edo reparadoreak esaten denik, ez da? Nolabait mina edo kaltea jaso duen horrek pake pixkat eduki behar du, ez? Eta agian eriotzetik dator, esan nahi dut, agian protagonista hil egiten da. Baina ikasgai bat badago bidaia horretan, naiz eta amaieran hilda bukatu edo zigor bat jaso. Azkenean niretzako protagonista, ipui bat bidaia bada. Protagonistak egiten duen bidai bat zerbait ikasteko. Ze ipuin kontalari mota egon daiteke, pixka bat estilo hori guk pixka bat ikusi dezagun?
Denetik dago, bueno, hemen egia esan segurazki antzematen da norekin jaso dugun formakuntza baita ere, ez? Badirudi batzutan ikusten dezunean bat, ipuin kontalari bat, eta gero ondoren beste bat, ez da duzu, eta askotan egian, bueno, esaten da, ez, kontatzen da, adibidez, galiziarrak, ipuin kontalari galiziar asko dago, ez, eta badago bat, pues, 80. hamarkadan hasi izan kontalari bat, eta bera entzuten duzu, eta agian berekin ikasi duten beste batzuk entzuten dituzu, eta, ez? Baina, bueno, ondo dago baita ere, zera, badaude tradizio ezberdineko kontalariak, esan dut, Frantzian oso desberdin kontatzen da, Kolonbian ere badago tradizio bat nahiko zera, ez? Egiten du, nolabait nondik gatozen horrek egiten du zera, ez? Baina gero, niretzako importantea da sinesgarria izatea. Nik ipuia kontatzen ditudanean, ni dorleta ari da ipui horiek kontatzen. Orduan, niri gustatzen zaidana da ipuin kontalari bakoitzaren atzean pertsona hori ikustea. Orduan, badaude pertsonak mundu honetan humorez bizi dutenak beren bizitza, nik hori bilatzen dut pertsona horrengan, ez? Hori, bai, egiazkoatosan hori, sinisgarria izan dadila, ez? Gero badaude ipuin kontalari batzuk oso tradiziora lotuta daudenak, ipuin tradizionala kontatzen dituztenak, eta beste batzuk egile berriagoen historiak kontatzen dituztenak. Badaude batzuk adibidez, erosoago sentitzen direnak, bizi historiak kontatzen, eta horretan dira trebeak, orduan. Hori, badago, kolore, bagian kontalari bezain kolore dago munduan, bai.